Gaurkoan prentxaurrekoa egin dugu ba pizkat duela egun batzuk egitera aurkeztu genuen bezala ba gaurkoan batxosnaguna aurkituko duten dituzten ba gauza ezberdinak aurkezteko zentzu horretan una urten lehenik eta behin esan beharra dago ba kolektibo bi berri ditugula Errekale hor bizirik eta berriztu elkartea eta beraz lehenengoko gauza ongi etorria ematea kolektibo hoiei bestetik kolektibo batzuk agurtu behar izan ditugu tartean AEK eta zentzu horretan ba bueno urtengo txosnisaria AEKari eskaintzea erabaki dugu zergaitik eta bueno ba batetik maila sozialean ba lagun askori eta askori ba euskara ikaste lagun dietelako eta bestetik nola ez ba Gasteizko txosnagunea eta jaigunea ba euskalduntzeko ba ezinbesteko izan delako AEKak urte hauetan egin duen lan guztia. Bestalde, ba, aipatzea aurten orotara 10 espazio ezberdin egongo direla, 10 kolektibo ezberdin, hiru karpa, bost sei txosna, eta horietako bat karpa eman komuna izango dela. Esatea ere, ba, urtero bezala, erasoen aurkako protokolo bat izango dugula, mugimendu feministak prestatzen duen protokoloarekin bat egiten dugula, eta beraz, ba, ez dugula erasotzailerik onartuko gure txosnagunean, eta erasoak gertatzekotan ba, erantzun egingo ditugula. Aipatzea ere salaketa bezala, ba bueno, uztailaren 24 gauean Santiago bezperan emakume talde batek kontzertu bat egiteko eskaintza egin zigula, guk udalari elarazi genion eskaintza hori, udalak dirurik ez zeukan eta txosna batzordea ba bere burua eskaini zuen bertan barra montatzeko, turnuak egiteko eta diru horrekin kontzertua finantzatu ahal izateko. 24ko kontzertu hori egitea ez da posible izango udalaren kolaborazio faltagetik, ez duelako finantzatu nahi izan eta ez duelako ez da baimenik eman nahi izan barra jartzeko, ba kontzertu hori finantzatu ahal izateko eta zentzu horretan ba bueno, ba udalaren jarrera salatu nahi dugu. Esatea hala ere, abuztuaren 7an programazio berezia egongo dela txosnagunean eta bertan emakumeek protagonismoa izango dutela egun horretan txosnagunean ekintzaren bat egingo dute guztiak emakumeak izango direlako. Kontzertuak, kontzertuetatik haratago. Aipatzea ere, aurten Iberdrolarekin argi kontratu egin beharrean Goienerrekin egingo dugula, batetik Goiener kooperatiba bat delako eta eredu horretan sinesten dugulako, baina baita Iberdrolak berak azken asteotan Errekale hor bizirik edo Gazteman zepazierako sareak berreskuratutako gaztentzako ere ikinen kontra izan duen jarrera hori salatzeko. Eta azkeniko goratzea, bueno, ba, jaiak euskaraz bizi nahi ditugula, berdintasunean bizi nahi ditugula, eta ingurumen ari alik eta kalte gutxien eginez bizi nahi ditugula. Beraz, ba, Gasteiztarra gonbidatzen ditugu, 9:30 egingo den, abuztuaren 4an, 9:30 egingo den inaugurazio ekitaldira, eta hortik aurrera ba, jaiak txosnagunean gurekin bizitzera.